Izan ongi etorria, Esteban. Gaurtik aurrera, aukeratuetako bat izango haiz eu ere, esan zidan murmurioa ezestatu zenean. Lagunek begiratu egiten zidaten, adi, arrotz, ura bailitzen ikusten induten aurreneko aldia. Lagunetako bat, ilearen koloreagatik gorria ezaten geniona, kanta liburuak partitzen hasi zinean, berri-berri zegoen bat eman zidan niri. Ez izan beldurrik, Esteban. Bi gande eta gu bezalase jarriko haiz, kanta guztiak buruz dakizkiala, agindu zidan. Liburuaren orrialdeak oso finak ziren eta urrestatuak zeuskaten ertzak. Zinta gorri batek egunari zegokion salmoa adieratzen zuen. Erretoreak bere alboan eseritzeko esan zidan, eta lagunen begirada eserioa areagotu egin zen, errespetuz edo, organoaren aulkira igo nintzenean. Halere, izerdiotzetan nengoen, haundituz zihoakidan, uergel nintzelako sendimendua. Nola jokatu beharko ote nuen galdetzen nion, erantzunik asmatu gabe neure buruari. Jotzen zuen bitartean, erretoreak arnazka egiten zuen, edadetua zelako eta alde batetik bestera mugitzen zen aulki luzean, niri bultza eginez batzuetan. Berriro ere, bere janzkiei serien usaina sentitzen nuen, esne mikastuarena bezalakoa, urduri negoen oso, galdu egiten zitzaida kantuaren aria. Hirugarren kantarako itxita neukan liburuak eta aurrean neukanari begiratzen nion. Antze zeuden nire lagunak, ahoa zabalduz eta bilduz, baita, atzerago, beherago, belaunikatutako emakumeak ere. Ordea, niri ez zitzaidan ikusmira hori ardura. Aldare gaineko kandelan bakarri jartzen nuen arreta.